Esan genezake euskaraldiaren historia euskararekin batera hasi zela, duela milaka urte. Edo Jalgiadi plazara esan da Beñat Etxebarek euskarazko lehen liburua idatzi zuenean. Edo frankismoaren gau ilunean, leheneki, aizue, ohartzen altzarete atzera begiratuz gero zenbat aitzindari argenitzaken abia puntu gisa? Historia hau hasteko ordea, ez dugu horren atzera egingo. 2015era itzuliko gara. Donostiako egiara. Egian ikusten genuen euskeraz bizitzeko gogo berezi bat zegoela eta galdunentzako ekimen bat edo antolatu behar genuela. Ospakizunak pixkat alde batera utzi eta pausu kualitatibo bat emanez. Gure helburua egiako euskaldunak aktibatzea izan zen, zuzeneko harremanak izan dira oinarrian izan ditugunak, eta esperientzia batean parte hartzeko gonbidapena egin genien. Euskaldunak behintzat beti pentsatzen dugu mugak edo ditugula, eta kasu honetan aukerak topatu ditugu, euskera non erabili dezakegun eta maizago erabiltzeko. Euskera ez dakitenen komunitate hori ez genuen landu, baina ekimenean zehar konturatu ginen oso harrera ona izan zutela eta parte hartzeko gogo hori adierazi ziguten. Egiatarrak oso pozik gaude kontu guzti honek izan duen ibilbideangatik. Egian sortutako mugimendua zabaltzen hasi zen. Astigarraga, Añorga, Hernani, baina ez bakarrik eremu euskaldunetara. Baita euskaldunen presentzia apalagoa duten herrietara ere. Adibidez, Agurainera eta Arrigorriagara. Nork esan behar zuen duela urte batzuk hau posible izango zenik, ezta? Eta gero adibidez amarekin ordudanik euskaraz egiten dut. Duela 2 urte hasi zen euskara ikasten eta ekimenari esker erabat galdu du lotxa. Nik aldaketa nabarmenak egin ditut, nabarienak komertzio eta tabernetan egin dudana, non ikinen lehenengo hitza beti egiten dudan euskaraz, eta beraien partetik, langileen partetik jaso dute nabaritut euskaraz gehiago egiten ligatela. Oso esperientzia polita izan zen. Ikaslek eukizuten kriston ilusioa, jakiteko zertaz joan. Hasikeran erabilera nahiko zabala izan zen, jende pilo batek erabiltzen zuen berba egiteko txapa edo entzuteko txapa. Eta egia esan, euskalduna garen ontzat asko errestu gintuen horrek. Eta bapatean, bidean, armairu bat agertu zen. Eta armairutik jendea ateratzen hasi zen. Eta baita ordura arte ezagutzen ez genituen ahobiziak eta belarri prestak ere. Konta iguzue. Hasieratik genekien udalak, herriko euskalgintzak eta herritarrak elkarrekin gauzatuko genuela egitasmo hau. Udal barruan ere alderdi politiko guztiek egin genuen bat egitasmoarekin. Eta herrian, alik eta herritar gehienengana hurbiltzeko bidea jarri genituen. Hauxe izan zen bidea, hizkuntza konplexuak armairu barruan utzi eta norbera armairutik irtetea, hitz egiteko gaitasuna zuenak ahobizi eta ulertzeko gaitasuna zuenak belarri prest. Hori bai, armairutik ateratzea, egun argiz, lagunduta, herriko plazan eta festa giro erakargarrian. Ikerketa frogatu digu gainera, hizkuntza ohiturak astintzeko balio izan duela. Horregatik, lasartar bezala eta hizkuntz politikarako sailburuordetzako ordezkari bezala, gure nahia egitasmo hau Euskal Herri osoan zabaltzea da. Ari da zabaltzen bai, eta herrietan sekulako saltza ari da sortzen euskaraldiaren inguruan. Eta orain arte euskara sortu dituen binomioak hau da, euskara azterketak, euskara lana, guzti hori apurtu edo beste baztertu nahi dugu, eta denok elkarrekin ahobizi edo belarri prestarenak egingo dugu. Bihotz gozo rola sortu dugu. Rol horrekin identifikatu nahi dugu euskera oso gutxi edo ez dakien jendea, baina maite dute euskera eta bere inguruan nahi dute erraztea erabiltzea. Euskararen alde egotetik, euskararen alde egitera pasatzea erabaki dugu elgobartarrok. Euskaraz jakin eta ulertzen dutenekin, gure hizkuntzan jardutea. Euskaraz egiteko gogoa 4 haizeetara zabaltzen ari da. Hizkuntza portaerak aldatzeko gonbidapena hortxe dugu. Izan gaitezen denok, ahobizi edo belarri prest. Euskaraldia dator.